Gaueko 12:53 minutu oso noizbehinka egiten dugun bideoa da gaurkoa, izan ere gaur pilota profesionalean debut bat izan da, kasu honetan, Beñat Zubizarreta laugarrenarena Ataungo aurrelaria, Iraitz Zubizarreta, jada baikon urte batzuk badaramatzan pilotariaren anaia gaztea, eta afizionatuetan maila aparta eman ostean, profesionaletara jauzi egin duena. Gainera, ezin da ahaztu, afizionatu mailan ere ez zuela bide erraza izan, azken fase honetan lotailu gurutzatua hautsi zuen eta ondorioz hainbat hilabetez geldirik egon behar izan zuen Beñatek, baina berreskuratu eta maila ona ematen jarraitu bezala profesionaletara iristeko saria ere iritsi zaio lan horren poderioz. Gaur izan du debuta Azkoitiako Gurea pilotalekuan, Zubizarreta familiarentzat pilotaleku berezia, aita bertakoa baitute Iraitzek eta Beñatek, eta beraz sustraiak ere bertan dituzte naiz eta eurak Ataungoak izan, eta, egia esan, debuteko partida beti izan ohi da berezia pilotarientzat, eta gaurkoa logikoki Beñatentzat ere alaxe izan da, ez? Partidaren analisi sakon bat egitea ez zait iruditzen horrek merezi duenik, kontua kontu Peio Etxeberria eta Bikuñak 22 eta 19 irabazi diete, Zubizarreta laugarrena eta Imazi, partida oso berdinduta joan da, zenbait unetan, baina Beñaten eman duen mailaz arituko gara, horretan jarriko du fokua, hori izango baita logikoena, eta, ongi ikusi du nik behintzat, iruditzen zait zenbait unetan Peiori ere tanto ederrak sartu dizkio, horri ikustekoa izan da esan, Peiori horrelako tantoak sartzea, debutari batek gainera ez da erraza sekula debuta egitea, astean zeharreko elkarrizketak, inguruko jende asko pilotalekuan, telebistaz partida ematea, faktore askok jokatzen dute bertan, artekariak, apustuak, faktore asko egon ohi dira, eta Beñat talde horretatik kantxan behintzat lasai ikusi dut, lasaitasuna transmititu du bederen, eta esan bezala, hasiera ona izan ez badute ere, gerora gauza ederrak egin ditu, aurrean eduki dituen abaguneetan, zenbaitetan ere Peio hori ziria sartu dio, eta zepoan harrapatzeko beta izan du, eta gauza ederrak ikusi dizkiogu egia esan Beñati, efektoekin eta nahiak bezala maneiu oso ona dauka, botelasterrean ere pilota eramaten, eta jokaldiak egite, doai apartak dauzka, defentsan ere finaritu da, baina hau hasiera besterik ez da profesionaletan, oraindik ere bide luzea du, oparoa izan dezan espero dugu noski, eta Zubizarreta familiaren etxean beste pilotari bat, pilotari profesional bat da, gaur egun, bi anaiak profesionalak dira, eta noski egokituko zaie noizbait elkarren aurka jokatzea ere, eta partida hori noski oso berezia izango da, azkenak anaiak elkarrekin profesionaletan bat egin dutenak alberditarrak izan dira, Azpeitiakoak hauek, eta Jonek jada amaitu zuen bere ibilbide profesionala pilotan, Unaik oraindik ere hor darrai, baikotik aspera igarota, eta orain Zubizarreta anaiek hartu diete nolabaitean anaien arteko errelebo hori. Ea, ze ibilbide eramaten duen Beñatek oso gertutik jarraituko dugu noski, bere ibilbidea beste guztiena bezala, eta hemen bere norgehiagoka askoren analisiak egiteko aukera dugun seinale ona izango baita.